Argiaren podcastak. Egon Argia, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, Egon Argia saio berri batera, gaur Aroztegia hitz egingo dugu, badelako Baztanen Aroztegia izenaz ezaguna den proiektu bat. Lekarozko lurretan 228 txalet, hotel bat eta golf zelai bat egiteko lizentzia eman zitzaion Palacio de Aroztegia enpresari, horretarako 55 hektarea lur errekalifikatuta gainera. Baztango Aroztegia proiektuaren aurka kanpaldi luzea egin zen, beste 2021ko udaberri hartan sonatu egin zena, tartean obrak aurrera eraman nahi zituzten makinen aurrean eserialdiak eginda. Sistematikoki jazarpen judizial, polizial eta ekonomikoa pairatu dute, eta orain 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko kalte zigorra eskatu dituzte 7 baztandarrentzat. Taldeak salatu du desobedientziaz borrokatzeko eskubidea kriminalizatu nahi dela modu honetan. Gaiak badu berea eta horregatik gurera gonbidatu dugu Garbine Elizegi, Baztango alkate ohia izandakoa, mugimendu feministako kidea eta lekaroztarra, ongi etorri. Eskerrik asko. Esan dugu, gaiak badu berea eta agian gehiago zentratuko gara 2021 horren bueltatik abiatuta, protesta horien arira iritsi delako epaia, Aroztegiko obrak geldirik daude, administratiboki aurrera jarraitzen du Aroztegiaren bueltako saltxe guztionek. Bai, esan duzun bezala, momentu honetan obrak geldituta daude, baina onartu zen udalez gaindiko eragina duen plan horrek aukera ematen die, oraindik beste 15 urtetako edo proiektu hori gauzatzeko. Beraz, baimenak eskatuz gero gaur egun ere, badute aukera oraindik proiektu hori gauzatzeko. Naiz eta obrak momentu honetan geldirik dauden. Aipatu duzun, udalez gaindiko eragina duen plan horrek ze eskumen ematen die, edo ze eskumen kentzen dizkio bi aldetara izango delako, noski? Bai, hori azkenean, nik uste dut garrantzitsua dela azaltzea hasierako proiektua edo 2008an bideratu zena, hasiera batean izan zen udaletik onartutako proiektu bat, birkalifikazio bat, udalplanaren birkalifikazio bat zena, eta proiektu hori lortu zen gelditzea herri mugimenduaren presioari esker, eta baita ere epaitegietan lortu zelako proiektu hori legez kontrakoa izendatzea. Orduan, hori ikusita eta behin proiektu hori geldituta ikusita udalak bere proiektuaren aldeko jarrera aldatu zula eta udaleko gehiengoa kontra zegola, Nafarroko gobernutik egin zutena zen udalez gaindiko eragina duen plana bezala izendatu, Baztango tokiko erakundei beren eskumena lapurtuz nola baitez. Orduan, horrek esan nahi du Nafarroko gobernutik bideratu zela proiektu hau eta enpresa pribatu bati, ze udalez gaindiko eragina duen plan horrek, figura administratibo horrek bere zentzua dauka, adibidez, interes publikoa duten proiektu batzuk gauzatzeko, bi herrien arteko errepideak eta holako gauzak, eta, figura horrek ematen du eskumena gobernuari adibidez lur pribatuak eta desjabetzeko edo espropiatzeko, eta kasu honetan eman zaio eskumen hori enpresa pribatu bati. Orduan, aurrekari nahiko larria da, eta modu horretan Baztango gehiengoa, Lekarozko gehiengoaren kontra eta Baztango gehiengoaren kontra inposizio baten bidez aurrera atera zuten proiektu hori edo baimena eman zitzaion proiektu horri. Bada, interes komuna dutena eta, udalez gaindiko eragina duen plan horiek errepideak eta egiteko balio duten bezala, kasu honetan zail txamarra da ulertzen, zeren ez da hain proiektu handia ere,
Nafar gobernuraino iristeko, ez? Esan dugun bezala 230 etxe, txalet inguru dira, hotel bat, Nafarroa eramateko besteko proiektua da? Bai, bueno, argi dago beraientzat bazela eta badela, ez? Guk denborarekin edo nik uste dut hor gertatu dena da, hor badaudela interes ezberdinak, hoien artean bazela, baztan eremu bezala, nolabait ekonomikoki eta sozialki aldatzeko interes bat bazela, eta horretarako eredu zehatz bat bultzatu nahi zen. Eredu hori hasiera batean zen, eta hau bere garaian udalean zeuden Nafarroaiko ordezkariak aldarrikatzen zutena zen, Lapurdiko kostaldeko eredua nahi zutela baztanera ekarri. Eta argudioa zen betikoa progresoa, dirua, eta bar. Baina, hori nik uste dut diskurso horrek ez duela indarrik, galdu duela bere zilegitasun soziala baztanen, eta nik esango nuke Euskal Herriko toki askotan ere ikusi dugulakoz azkenean horiek direla aitzakiak edo gezurrak bakar batzuk herritarren kontura aberasteko, ez? Eta hau hasieratik proiektu espekulatzaile bat izan da, horrela planteatu da, eta noski hori horrela esan da, herritarrak ez dituzu konbentzitzen. Orduan, beste argudio falsu batzuk erabiltzen dira hori saltzeko. Eta nik uste dut importantea dela adibide honetan gertatu direnak azaltzea, ze gaur egun Euskal Herri mailan beste hainbat proiektuetan ere jokabide berdina erabiltzen da. Eta helburu zehatz horrekin. Herritarrak nolabait bere buruaren jabe izaten utzi beharrean, beste eremu batutatik markatu behar dugu zein den eredua eta zein den bizimodua, zein den herri honetan erabiliko den hizkuntza eta bar. Hor, espekulazio ariketa horretan edo erresistentzia bat egon da, erresistentzia edo desobedientzia zibila izan da, eta horrez gain beste zebide jorratu dira halako proiektu bati aurkakotasuna eramateko, ez da egite Arosteiko obrak bertan bera geratzeko, bide judizialak eta hor, ze bide desberdin ibili diren? Bueno, denetarik ze bide luzea izan da, eta gu ere bidean ikasten joan gara. Eta, hasiera batean egon zen, bai egin dugu lan ideologiko bat ere, ez? Ze hasiera batean proiektu hauek planteatzen zirenean eta birkalifikazioak eta eraikuntzatik hainbeste jendek, bere bizimodua ateratzen zuenean eta bar, askok nekazaritza utzita, zailago zen, beste diskurso bat, ezakit, aurrera eramatea, ez? Orduan, lan ideologiko bat ere egin zen, erakutsiz, eta Euskal Herrian bertan bazirelakoz adibideak non hasierako promesa horiek zeintzian ikusita zehazki Lapurdiko kostaldean, gero nola errealitatea izan zen, ez zirela etxe bizitza horiek bertakoentzat, ekarri zuela turismoaren masifikazioa, ekarri zuela bertako jendeak ezin zuela etxe bizitza bat erosi edo alokatu, eta gainera eremu horiek erabat erdalduntzen ziala, ez? Eta, lurrarekiko atxikimenduare erabat galtzen zela. Orduan, hori ere erabili genuen hasiera batean sozializazio hori eginez, hitzaldiak eman genituen toki ezberdinetan, bide judizialare saiatu ginen hortik ere egiten, eta berez lehenengo proiektuare hortik lortu zen gelditzea, eta hor auzolanean aritu gara jende ezberdina. Ze askotan abokatuak ere eduki ditugu beren denbora eta jakintza jarri dutenak hor auzolanean, eta gero instituzionala ere bai. Instituzionala ere bai, ze hor adibidez ilegalizazio garaian onartu zen proiektu hau,
justo legez kontrakoa zen aukera politikoa zen bakarra proiektu honen aurka zegoena, eta hortaz baliatu ziren, eta bilatu ziren beste modu batzuk, adibidez herriko batzarretan, eta Baztanek mantentzen duelakoz bere batzarrak eta batzar nagusia instituzioa, nolabait herritarrak parte hartze zuzenago bat, non parte hartze zuzenago bat daukagun, eta horiek indartu zian baita ere, nolabait gure ahotsa instituziotan ere maila batean bintzat eukitzeko. Batzar nagusiak Nafarroako kontua dira edo Baztango berezitasunak dira edo leku gehiagotan ere aurki daitezke? Bale, ni, badakit Nafarroan badirela beste toki batzuk, adibidez Zaraitzun eta mantentzen dela batzar nagusia edo bintzat beste administrazio mota horiek ere mantentzen dela. Baztango kasuan Nafarroko administrazioan legean badago artikulu berezi bat justo Baztango tokiko entitateen artean onartzen dituenak udala batzar nagusia eta herriko batzarrak, eta horrek garrantzi handia dauka, ez bakarrik gaur egun, historikoki eduki du, baina gaur egun ere bereziki, ze Baztango lurren 85% herri lurra da, komunala da. Eta batzar nagusiaren eskumena da lurroiek kudeatzea. Orduan, bere erabakiak hartzen ditu, eta horiek ere baliagarria da. Dira, gertatu da askotan, hauteskunde gehien bat ilegalizazio garaian eta nola erabaki kontrajarriak edo egon direla eta gatazka bai sortu da, baino garrantzitsua izan da baita ere herritarrak alduntzeko eta batzarretan jende gehiago parte hartzeko, emakumen presentziare haundituz joan da, herriko batzarretan, Lekarozen adibidez nabarmena izan da, gatazka honen ondorioz nola herriko batzarran demografia aldatu den modu nabarmenean, eta gauz txar gutziak badituzte bere alde honak, eta horrek ere hori eman du. Alderako erabili daiteken organo bat berpiztea edo indartzea ere, ez dakit, erraminta bat gehiago, zer esango dugu. Bai. Eta lur komunalak esan da, Baztanen asko daudulako, 95% esan duzu. Bai. Inguru horretan, lurraren defentsan dabiltzan mugimenduentzako, ze aldekotasun izatentzake lur komunalak izatea, agian defentsa hori ez dakit, zabalagoa izateko, orokorragoa izateko, errestasun dira kasu horretan? Esango nuke bai eta ez. Alde batetik ikusten da, eta orain berriki entzunun baita ere, irakurri nun elkarrizketa orain Arabako mendietan gertatzen ari den horrekin eta herri lurrak badaudela koz baita ere hor. Eta nik uste dut horrek nola bait herri lurrekiko atxikimendua eta ezagutza dagoen tokietan, behar bada bai, indartzen duela horrek horren defentsa ukitzea. Baina bai gertatu da, zoritxarrez nik uste dut, lur pribatuari garrantzi gehiago ematen zaiola, eta hirietan eta hirigunetan herri lurrik ez dagolakoz, jendeak ez duela ongi ulertzen zer esan nahi duen horrek, eta ez ditu beretzat. Eta ez ditu defenditzen bereak balira bezala. Orduan, nik uste dut hor badugula lan bat egiteko oraindik, Baztanen egin dugu gehien bat erdizeko gaiarekin hor gehiengoa herri lurra delakoz, baino hor badagola baita ere, erikitzen duela bide bat baita ere, espekulatzaileak eta enpresak eta Nafarroko gobernuari erresago egiten zaio herri lurretan proiektu hauek saltzea nolabait partikularrei eragiten ez dielakoz, ez? Eta nolabait aitzaki horrekin askotan proiektu horiek aurrera ateratzeko errestasuna edo behintzat beraiekola planteatzen dute eta arrisku gehiago proiektu horiek proposatzeko herri lurretan. Baztanen bi proiektu nagusi daudela esan dezakegu, bai Araztegiarena eta bai Erdizena,
bi mugimenduetan, herri mugimenduetan ikusten da kolaborazio handia mugimendu ekologistarena eta baserritarrena. Gure ustez nahiko lotuta egongo liratekenak, baina beste borroka askotan ere elkarren aurka izan direnak. Nola lortu daiteke edo nola lortu duzu lortu duzu bietan ere bi mugimendu horiek elkarlan eta kolaborazio handia izatea? Bai, gure zailtasunekin, baina nik uste dut faktore ezberdinak izan dira horrez. Adibidez, nik uste dut Aroztegia baino lehen erdizeko proiektuaren mehatxua horre egontzela, eta horre egontzela bastanen inflexio puntu bat, zuk aipatzen duzuna gertatu zena, no nekazariak agian beste mugimenduetan ez zeuden hain aktibo, baino ikusita kasu horretan beraientzat zinbestekoak ziren lurretan beste talde batzuk ere zeudela hor elkarrekin borrokatzeko prest. Nik uste dut hor jokatu genuen guk ere, igual ideologikoki bat egiten ez bagenun ere, helburu zehatz horrekin argi ginula elkarrekin lan egin behar genula, hori gertatzen da asko landa eremuan eta komunitate txikitan, ez? Azkenean gaudenak eta auzolanean aritu barra zara ondokoarekin batzutan ongi moldatzen ez bazara ere. Orduan, nik uste dut hor sortu zela konplizidade bat eta elkarlan bat eta hor asmatu ginula. Hor asmatu ginula, baita ere elkarri protagonismoa emanez, tokia utziz bakoitzaren diskursuari, eta mobilizazioaren beharra aldarrikatuz. Ze lehenengo horretan asko kosta zen, baserritarrak adibidez, baztanen manifestazio batean ateratzeko konbentzitzea, ez? Edo horrelako gauzak. Orduan, baino inflexio puntu hori emantzen momentutik eta ikusita gainera momentu horretan behintzat proiektu hori gelditu zela, nik uste dut hor emantzela ez, alde guztietan ere ikusi zela, hau da bidea ez. Hau da bidea eta aliatuk biatu behar ditugu, momentu batzutan batzuk izango dira eta beste batzutan beste batzuk. Eta alde horretatik esango nuke horrek funtzionatu zuela eta baliozula hori. Denen artean alduntzeko eta aurrera egiteko. Eta gero beste gauza bat nik uste oso importantea den da etxaia definitzea. Etxaia definitua dagolean eta bakizu hau da honen kontra egin behar dugu eta hau da helburua. Eta horrek ere nik uste dut laguntzen duela. Aroztegiak zein du etxaia? Galdera edo etxaiak. Etxaiak. Nik uste dut, orokorrean sistema bat badagola hemen, nolabait proiektu hauek inposatzen dituena, ez? Funtzionatzeko modu bat dagola. Eta hor daude, nik uste dut, bai Aroztegiakin eta bai Erdizekin, nik behintzat markoa markatzea edo kokatzea importantea dela, eta nik markoa ikusten dut Euskal Herria, eta Euskal Herrian herri zapaldu eta okupatu bezala, etxaia baditugu, bai Espainian eta bai Frantzian, eta helburu zehatz batekin. Beraien estrategia hori edo herri hau zapalduta eukitzeko aliatu asko dituzte. Orduan, badago etxai nagusi bat, baina gero badaude hoien aliatuak eta beharrezkoak direnak, helburuak gauzatzeko. Eta, kasu honetan, ikusten dugu, badagola enpresa bat, baina enpresa horren atzean daude, instituziotan dauden ordezkari asko, dago sistema judizial oso bat, eta, horiek denak elkarrekin egiten dutela etxai handi bat, Egungo egoerara etorko gara berriz, esan dugu 2021 bateko eixerialdi eta okupazio horren auziperatzea etorri dela. Ze bide ikusten diozu horri edo zertan da oraintxe bertan, ze etorriko da? Momentu honetan, hasieran aipatu duzun bezala, ekintza bat egon zen, azkenean, imenak lortu gabe ere
sartu ziren obra hori gauzatzera, eta momentu horretan batzar bat deitu zen, eta batzar batekin auzolan bat adostu zen, eta helburu zehatz batekin zela obra hori momentu horretan behintzat gelditzea. Hori gertatu zen denen bistan, etzen izkutatua izan, helburua zehatza zegoen, eta argi eta garbi esan zen orduan ere, erabaki kolektibo baten ondorioz, herriak erabakizun bere burua defenditzea, eta sarraski bat gelditzea. Eraso baten aurrean, bere burua defenditzea. Hori egin zen desobedientzia zibila erabiliz eta makinen aurrean gure gorputzak jarriz. Orduan, hori ikusita eta obrak gelditu zirela ikusita, orain badago, lehen aipatutako sistemaren ezberdinetan, kasu honetan epaitegietatik mehatxu bat, edo zigor eskaera bat dela, aukeratu dituzte beraiek 7 lagun, horien artean nire banagona, eta esaten dute, hauek dira hemen hau antolatu dutenak, beraien eskematan egiten dute errelatoa, dela, hemen dago hierarkia bat, ez dute onartzen beste antolatzeko modu bat badagola herri honetan, ez dute onartzen herriak burujabeki bere etorkizuna erabakitzea, eta horren aurrean, eta gainera ikusten dute beraien planteamentuarentzat mehatxu bezala, mehatxu handi bat bezala. Orduan, nik uste dut hemen dagona da, erreakzio bat eta aurrekari bat sortzeko borondate bat, eta kriminalizatu nahi dute, herri mugimendua, kriminalizatu nahi dute desobedientzia, eta kriminalizatu nahi dute horrelako inposizioen aurrean herriak nolabait bere burua defenditzea. Eta hori da orain momentu honetan dagona, epaiketako datarik ez dago, eta ikusiko dugu hemendik aurrera ze gertatzen den, baina mehatxua hor dago, eta beraien relatoa asmakizun bat da, baina ez da gauza berria hemen hori gertatzea, Euskal Herrian belaunaldi bizi dugun errealitate bat da, eta errealitate hori gaur egun ere badago. Hemen ez dago demokraziarik, ez gara bizi demokrazi batean, behin eta berriz ikusi dugu eta proiektu hau nik uste dut adibide ona dela. Hasiera batean instituzioetan parte hartzeko kondizio batzuk bete behar ziren, bete zirenean eta proiektu hau adibidez gelditu zenean orduan gainetik pasatzen dira inposatzeko, eta bar. Orduan errealitatea da, hau dela herri honen kontrako beste eraso bat. Esan dakoa egia da, badagolea korronte oso bat eta agian baztango eta askotan proiektuka zentratzen garela, baina ez dela proiektu zehatz baten kontrako ekimen bat zabalagoa dela. Kasu honetan, ere banakako horretara itzulita, eta arauztegiak berak ere baduelako bere pixua aurrekari bezala ere, ikusten diozue proiektua atzera botatzeko zantzurik edo, halako proiektuak askotan, etekin ekonomiko baten bila ere sortzen direlako. Badago aukerarik, zertan bera usteko badukazu horren susmorik edo? Nik ez dut horren susmorik, nik uste dut, posible da, noski, borondate politikoa baldin badago, hori posible da. Udalez gaindiko eragina duen plan hori, bertan bera utzi daiteke. Legalki egin dezake hori gobernuak, edo zein momentutan. Eta hori da eskatzen duguna ere. Guri leporatzen digu enpresak beste gauzen artean proiektua gelditu dugula, eta guk argi eta garbi esaten dugu, guk ez dugu proiektua gelditu. Guk gelditu dugu obra momentu batean proiektua egiteko beraiek aukera badaukate. Ze gertatzen da? Olako impunitatea daukate, non nahi dute orain nola atera zen pelotazua gaizki atera zaien, orain nahi dute gobernuak, Nafarro gobernuak eta Espainiako gobernuak, beraiei ematea 200 milioi euro kalte ordain bezala. Ez bakarrik hori lortzeko behar dute
zazpi herritar edo ez da gizemate herritar, hartu eta eraman epaitegitara esateko, hauek nolabait gelditu dute proiektu hau. Orduan, nik argi eta garbi, beraiek beren borondatez ez dute geldituko. Ze beraiek bere helburua argi daukate. Baina proiektu honekin bezala, beste proiektu guztiekin. Arazoa, haundiena ez da enpresa bat edo enpresari batzuk nahi dutela besten kontura aberastuta, besten kontura bizi. Baizik eta baditugula instituzio publiko batzuk, hori ez bakarrik uzten dutena, baizik eta bultzatzen dutena. Eta hor dago koska hemen. Horra aukeratu beharko dugu ze bandotan sartuko garen ez. Garbine, Elizei eskerrik asko gurean izateagatik, ekartzeagatik, lurraren defentsak, zer dimentsio hartu dezaken, ze estrategikoa izan daiteken alde guztietatik begira, eta, aroztegiaren gaiarekin, animo. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Eta zuri ere entzule, eskerrik asko gurean izateagatik, badakizu gaurko atala ere, beste atal guztia bezala, bizibaratzea.eus eta argiaren kanaletan izango duzula ikusgai, eta hurrengo saio batekin, hementxe elkartuko garela. Ongi izan.